Emaile txarrari behala ez ere eman orduko zer emana bukatzen. Emaile ona ez da inoiz emateaz eta emateaz aspertzen. Beti ematen eta eskuak beti gainezka, inoiz ez usten, ustu ala eun alakotz baitzaizkio betetzen. Hartzailonak egiten du emaile ona. Emanez eskertzen baitu hartu duena. Norengandik duen ikusteak, norentzat behar duen, dio erakusten. Norengandik duen ikusteak, norentzat behar duen, dio erakusten.